Fatimetuk 21 urte ditu, Esmara kanpamenduan jaio zen, baina 5 urterekin alde egin zuen. Ondo daki errefuxiatua izatea zer den. Pentsatzen duzu normala dela, ogia ez edukitzea, pentsatzen duzu normala dela, 50 urterekin hiltzea. Eta gero, ateratzen zeanen kanpoa, baina benetan konturatzen zea, ostra, errefuxiatua naiz. Eta bizi baldintza hauek ez dira duinak. Munduan milaka migrantek ikusten dituzte euren eskubideak egunero urratuta. Haien egoera lehendik latza zen, eta pandemiak okertu egin du errealitate krudel hori. Laguntza leno baldin bazan, funtsezkoa eta ezinbestekoa bizirauteko, ja ez dalako bizitzea, baizik eta bizirautea. Mugak istearekin batera, benetan laguntza baino eskasten nahi da, eta beraz biziraute hori ere zailtzen ari da. Hori salatu nahian batu dira Bermeon pandemiaren ondorioz karabanaren ibilbidea ere aldatu behar izan dute, baina ez dira gelditu. Ir luchando y seguir caminando porque yo creo que resistir es vencer. Eta errefuxiatuak gaur egun ere badirela, ez dela urrutiko gauza bat eta ez dela aspaldiko gauza bat. 100 lagun bildu dira Bermeon migranteen egoera salatzeko, aldi berean Valentzian eta Italiako 4 eskualdeetan elkartu dira karabanak. Aurtengo ardatz nagusietako bat laneko esplotazioa da. Hala adierazi du Mariak 20 urte daramatza Euskal Herrian 14 etxeko langile gisa. Arlo horretan emakume migrante jasaten duten estigmatizazioa azaleratu du. No es justo que vengamos, o sea, ya con la etiqueta puesta entre ceja y ceja, tú eres mujer migrada, vienes a hacer tareas de hogar. Inor ez da ilegala lelopean errefuxiatu eta migranteen alde egiten jarraituko dute emakume horiek.